esan dugu, ez? Aldaketa politiko baten atarian egon gingela, bai? Baina guk argi daukaguna da aldaketa politikoa gauzatzeaz gain aldaketa politikoak errotu, sakondu eta iraunarazi ere egin behar direla. Eta guk uste dugu hori ez dela posible aldaketa politikoarekin batera aldaketa kultural bat ez bada emoten. Osea, jendearen edo herritarren balioetan eta printzipioetan eman behar dira aldaketak. Bai, eta hori gure ustez da herrigintzak daukan egiteko behinena, seguramente. Nondik egiten da hori? Egiten da herrigintzatik batez ere egiten da. Hor dagoelako herritarrekiko zuzeneko harremana, elkarlana, elkarrizketa hortik egiten da.